Kaixo, jarraian azalduko dizuet ikasleen ezagutza mailaren eboluzioa neurtzeko erabiliko dudan tresna digitala zein den. Aurretik ere aipatu izan dugu ikasleekin Edpuzzle erabiliko dudala, nolabait bideoetan txertatutako galderak erantzun ditzaten, bai? Eta horrekin, tresna digital horrekin, lortuko genduke, ikasleek edukiak zenbateraino barneratu dituzten jakitea. Edpuzzleen aukera ematen digu classroom bat sortzeko. Hau da, egingo deguna da, irakasle gixara alta ematen du Edpuzzleen, klase bat sortzen du, klase horri landuko diren bideoak asignatzen zaizkio, eta ikasleak gehituko dira klase horretara. Bai? Klase bat nola Edpuzzleen sortzen den eta bideo nola asignatu azaltzen duen bideoa eziraulen dago jarrita. Bai? Kasu honetan eziraul.eusera joango ginateke eta hor badago Edpuzzle aplikazioaren bideo gira eta hor ematen da Edpuzzleen eziraul bideoak nola klase bati asignatu, klasea nola sortu azalpena. Behin klasea sortuta daukagula, bideo honetan azaltzen da, adibidez, bat AF-ko klasea sortzen dela, klase horretara ikasleak gehitu behar dira. Eta nire kasuan, hau izango lirateke klaseak, eta demagun lan zuzen bidea landu behar dugula klase horrekin. Hemen ditut lan zuzen bideko bideoak ja klase horri asignatuta, eta klasera kideak edo ikasleak gehitu beharko nituzke. Nola egiten da hori? Ikasleek Edpuzzleen erabiltzaile gisa ikasle modura alta eman beharko lukete eta kode hau jarriko lukete. Eta Edpuzzleen klase honetara gehituko lirateke. Gure adibidean, ikusten dezuenez, ikasle bakarra daukagu klase honetan. Eta berak egin du eskatu zaion jarduera. Kasu honetan, lan zuzen bideko lehenengo bideoa ikusi du. Goazen ikustea nun dauden Anderren emaitzak. Eta hemen, joango ginateke bideo horretara, eta hemen ikasle honen emaitza ikus dezakezue, nola agertzen den, Edpuzzleek ja ematen digulako aukera hori. Esaten digu, zenbateko ehun ikusi duela bideoa, 160ko emaitza lortu duela, saiakera bakarra, zenbat minutu, eta bar. Eta zehazkiago ikaslean klikatzen baldin badugu, informazio areta xeagoa ematen zaigu. Galderaz galdera esaten digu nola erantzun duen galdera bakoitza, zein zen erantzun zuzena, zein dan berak eman duen erantzuna, eta honekin jakingo genuke ikasle bakoitzak zer egin duen. Edpuzzleek aukera ematen digu baita ere, ikasle guztien emaitzak Excel batean edo database batean deskargatzekoa. Eta modu honetara jardungo nuke ebaluazioa egiteko. Eskerrik asko.